Epa lagunok, ongetorri lasta txapelen kanalera. Ongetorri One Piece Pirate Warriors lau honetara, behin Rise of Tomb Raider bukatuta, ba, izango litzateke joko berria kanalerako. Eta hemen badaukagu Luffy, eta apur bat kanalari ere, ba, berezi zaion apur bat, eta 250 jarraitzaile baino gehiago garen honetan. Ba, eskerrak emateko, ba, burba kanalari omenalditzoa egiteko. Beraz, hasiko gara aventurekin aurrera. A ber. Lehen da bizi konfigurazio dut agunami. Mandorekin jokatu algo dut, asko zero dut. Ba, zer gaitik ezin dut, hau jarri teklatu moduan. A ber, balen da txipu jokalaria. Zergatik ezin dut jogatu teklatuarekin. Hauan ez que hau ez da egin nahi dudan. Gutxi harko lidateke jokatzen mandoarekin. Ja, erortzen duen jartzen ez da teklatorekin, baina ez da berdina. Borroka jokoetarako hobe da mando izan, ez izatea baino.
A ver. Gaitik ezin dut aukeratu jokatzen da lamanduarekin. Zergatik ezin dut, oza, ezke teklatuekin jugatzea joko hau lapurrak baina una ayuda a la un teclado de la vecina. ¡Yorjoneka! Let's go.
falta zena. ビッグマム、もう着いたのか。こうなったら先にあいつをぶっ飛ばそう。ビッグマムだと。カイドウを倒す邪魔をしやがったら承知しねえぞ。
足でまといだ。でこんな。ガキども。誰をぶっ飛ばすだろう。戦力に加えてやる。ふざけんな。俺は海賊王になる男だ。Bueno, joko bat da. Baina, txarrena da ezin dudala mando erabili. Baina ezin nara ne. Zaiak no zedai da. Baro azaren jane. Omaera gai eta joko garen nazi erazelik da. Kizo! Kaido! こんな野郎と組んだくらい俺の首が取れるとでも思ったのか。お前らみてえなガキが海賊王になるだと図に乗るな麦わら。俺の下につく気がねえならもういい。二人仲よく死ねえ。かつてこの世の全てを手に入れた男ゴールド・ロジャー、彼の死に際に放った一言は人々を海に駆り立てたという。グランドラインの果てにあるというワンピース、その宝を狙い世界中の海賊が海へと乗り出した。人々はロマンを追い求める。世はまさに大海賊時代。はい、自分でなることにしたんだ。海賊にはお前なんかが海賊になれるか。なる。俺はいつかこの一味にも負けない仲間を集めて世界一の財宝を見つけて海賊王になってやる。おお、俺たちを超えるのか。じゃあこの帽子を前に預ける。俺の大切な帽子だ。いつかきっと返しに来い。立派な海賊になってな。光を上げろ。大晴れ。出発だ。そして少年の冒険は10年後のこの場所から始まる。10年後。いやー、今日は船出日和だな。まずは仲間集めだ。10人は欲しいな。よっしゃー、行くぞ。海賊王に俺はなる。
Aber lortzen dudan mandoarekin jokatu ahal izatea. A ver. Hemen gure nami. A ver. Ea usten didan jartzea hemen. Eta, hemen jokalari moduan. Baina hori ez. Gauza da ez didala usten aukeratzen nahi dudan mando honekin jokatzen. Jo, justoren blokeatu da beneto. Eta ez dakit nola aldatu hori. Eta ez dakit nola aldatu hori, eta fur bat potroak ikusten dizkit. Mandoekin jokatzeko aukera izatea. Ezke teklatu honetan joko hauek oso gogorrak dira. Bai, izatez beste jokoetan mando arazorik gabe erabiliar izan dut. Banua hemen. Eta agertzen da bai teklatua, mandoa eta dena. Bai, FIFArekin ondo ibili da, Senrankagurekin mando arazorik gabe gonda. Baina hemen ez daki zergaitik mandoa ez da. Ez doa bat ere ondo. Saiatuko naiz beste gauza bat egiten. Agian mandoa jartzen badut aurrean aldatu daiteke. Nesto baiet.